Osasun departamentuak koronavirusaren 400 kasu positibo zenbatu ditu azken orduetan 3.226 froga egin ondoren. Konsumok dentiz klinika ixteak eragindako personek egin beharreko urratsak adierazi ditu. Udalak eta Nafarroko Unibertsitateko Museoak arte egun bat Iruñerako sortu dute, doako sarrerako jarduera hiriburuko biztanleendako asteazkenetarako. Eduardo Santos kontseilaria Ekuadorreko ohorezko konsul Álvaro Balibrearekin bildu da. Iñigo Astiz eta Miren Asiain Nafarrak saritu dituzte literaturako Euskadi sarietan. Nafarroko liburutegiak aurrez aurreko kultur jardunari ekinen dio berriz 2020ko azken hiruhilekoan. 12.000 euro bideratuko ditu Nafarroko gobernuak Nafarroko euskerari buruzko ikerketa linguistikoetarako. Osasun departamentuak koronavirusaren 400 kasu berri zenbatu ditu azken orduetan. Nafarroko Osasun Publikoko eta Lan Osasuneko Institutuak emandako datuen arabera. Guztira 3.226 PCR froga egin dira, horietatik 12,4 positiboak izan dira. Azken orduetan 4 hildako zenbatu dira, 84, 87 eta 82 urteko 3 emakume eta 87 urteko gizonezkoa. Bestetik azken 24 orduetan sare publikoko eta itunpeko ikastetxetako 153 ikasle konfinamenduan sartu dira. Eta 127 ikasgeletara itzuli dira. Nafarroko Gobernuko Kontsumo Zerbitzuak dentiz klinikako hartzekodunen konkursoaren deklarazioak kaltetutako personei gogorarazi die zein bide dituzten kontratatutako tratamentuak amaitzeko edo ordaindutako zenbatekoak itzultzeko. Hortz klinikak 3 zentro ditu gaur egun Nafarroan, 2 Iruñan eta 3. Tuteran. Alarma egoera deklaratu zenetik zentroak hainbat kontratu utzi zituen bete gabe eta adosturiko zerbitzu batzuk berandu eman zituen, azkenik bere borondatez hartzekodunen lehiaketara aurkeztu du bere burua. Orain kalteturiko pazientek egiteke dauden tratamentuak burutzea edo ordainduriko zenbatekoak kasu batzutan 1000 eurokoak itzultzea erreklamatu behar dute. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuaren menpe dagoen konsumo zerbitzuak hortz klinika horri buruzko erreklamazio eta konsulta ugariri eman diarreta martxotik. Zerbitzuak azaldu duenez, mota askotako kasua daude eta beraz desberdina dira erreklamazio bideak. Tratamentua osoriko ordaindurik dutenei edo mailegu personal baten bidez finantzatu zutenei gomendatzen diete lehenik eta behin epaitegietatik kanpoko erreklamazio bat egiteko. Tratamentua bukatzea edo kontratua indargabetzea eskatuz baita egin gabeko tratamenduaren zatiari dagokion zenbatekoa itzultzea ere. Epaitegiagatik kanpoko erreklamazio horrek erantzunik jasoko ez balu, epaitegi bidezko erreklamazioa hastea izanen litzateke hurrengo urratsa. Kalteturikoek finantza entitateren batekin lotutako kreditua bidez adostu badute dentisekin hortzeko tratamentua, konsumo zerbitzuak aholkatzen die klinikan aurkeztea erreklamazioa kontratua ez betetzeagatik. Erantzunik jaso ezean, finantza entitateri berari eskatu beharko diote maileguaren ordainketa etetea inolako penalizaziorik gabe, baita bidegabeki ordainduriko zenbatekoa itzultzeare, hortz klinikari kontrataturiko zerbitzuak bete gabe geratu badira edo eten egin badira. Konsumo zerbitzuak azpimarratzen du kasu orotan garrantzitsua dela kalteturikoek beren historio klinikoaren kopia eskatzea eta gomendatzen die halaber sinaturiko kontratuaren fakturen ordainakirien aurrekontuen eskainiriko zerbitzuen publizitatearen eta jasotako beste edozein dokumentazioaren kopia gordetzeko, balizko erreklamazio bat justifikatzeko balio badute. Arte egun bat Iruñerako ekimenak hiriburuko biztanlei aukera emanen die asteazkenero Nafarroko Unibertsitateko Museoko erakusketak bisitatzeko doan ohiko ordutegian, hau da 12tatik 3 goizez eta 5tatik 8 arratsaldez. Hori da erakunde artistikoak eta Iruñeko udalak sinatutako hitzarmenaren puntuetako bat, baina barne hartzen du baita ere udalaren arte garaikidearen bildumakoa den Big Moon izen obra baten lagapena, erakusgai paratzeko. Obra hori heldu den martxoaren 21 bitarte egonen da ikusgai.
Museora bertaratzen direnek ikusten ahalko dituzte obren artean izanen dira Cyberpass, Self-Portrait, Big Muniz artistaren medium digital print papereko argazki bat Iruñeko udalaren arte garaikidearen bildumako pieza bat erakusketarako lagadena. Aipatutako obra 2005eko Arko azokan erosi zuen udalak 2005ean Madrilgo Elba Benitez galerian. Erakusketaren aseguruak egindako tasazioak kuantifikatutakoaren arabera obraren balioa 80 handitu da, eta horrek erakusten du gaur egun artista horrek sortzen duen interesa. Iruñeko udalak lagatako obra Big Muniz brasildarraren erakusketaren parte da, gizarte eta ingurumen gaiekin engaiatutako artista, errealitatearekin jolas egin eta obra ikoniko zein eguneroko irudiak berrinterpretatzen dituena. Erakusketak artistaren 25 urteko lanen sorta biltzen du. Arte egun bat Iruñan ekimenaz baliatzeko gonbidapenen erreserba Nafarroko Unibertsitateko Museoaren webgunearen bidez egin behar da. museo.unap.edu exposiciones actuales edo aurrez aurre museoko txarteldegian bertan. Bisitariak Iruñan bizi direla egiaztatzeko nortasun agiri nazionala aurkeztu beharko da aldez aurretik eta posta kodearen arabera eginen da. Iruñeko udalak 6.000 euro emanen ditu erakusketaren ekoizpen gastuetan laguntzeko sinatutako hitzarmenaren baitan eta horretaz gain beste akordio batzuk ere badira. Bestea beste sormen artistikoko lantegiak Big Munizen obrari buruz eta museoko erakusketaren osagarri izanen diren hitzaldiak, Ziudadelako armaretoan. Azkenik, bi erakundek edapen eta komunikaziorako ekimenak eginen dituzte elkarrekin bai eta beste protokolo ekitaldi batzuk ere, erakusketaren eta antolatzen diren bestelako jardueren inguruan. Eduardo Santos Migrazio Politiketako eta Justiziako Kontseilariak ostegunean harrera egin dio Ekuadorreko ohorezko konsul den Álvaro Balibreari. Topaketak Balibrearen aurkezpen ofiziala egitearekin batera, foru komunitatean bizi diren Ekuadorreko 14.000 pertsonek dituzten kezkak aztertzea izan du helburu. Eusko Jaurlaritzako Kultur Sailak banatu ditu 2008ko literaturako Euskadi sariak. Karmele Jaio, Inigo Astiz eta Miren Asiain saritu dituzte. Aitaren etxea, Karmele Jaioren lanak euskarazko literatura saria eskuratu du. Joemak eta Polasak, Inigo Astiz eta Maite Mutuberriarenak euskarazko haur eta gazte literatura saria eta 1 millón de ostras en lo alto de la montaña liburuan egindako lanarengatik lan literarioaren ilustrazio saria Miren Asianek. Saridun bakoitzak 18.000 euroko saria izango du eta beste 4.000 euro eskura ditzake bere lana beste hizkuntza batean argitaratzen bada. Azaroaren 19an banatuko dituzte sariok Azkuna zentroan. Helduden astean iragarriko dituzte gaztelaniazko literatura euskara itzulitako literatur lanak euskerazko saiakera eta gaztelaniazko saiakera sailetako irabazleak. Nafarroko liburutegiak aurrez aurreko kultur jardunari ekinen dio berriz 2008ko azken hiruhilekoan. Eta horretarako 3 proposamen izanen ditu ardatz. Bata literaturaren eta zientziaren esparruetan honezkero ongi finkaturik dauden zikloetan oinarriturikoa. Beste bat idazlekin eginiko topaketen inguruan ardaztuko dena eta 3. Nafarroko liburutegiaren beraren eta liburutegi sarearen urte-urren ospakizun ekitaldiak abiapuntu izanen dituena. Horrez gain, liburutegi zerbitzuak ipuin birtualei buruzko ekimena garatzen jarraituko du, bestelako begiradak goi-burupean, eta beste 5 ipuin saio eskainiko ditu haren barnean. Nafarroko gobernuak 3. urtez segidan Nafarroko euskerari buruzko ikerketa linguistikoetarako lehiaketaren deialdia eginen du. Guztira 12.000 euro bideratuko dira eginkizun hontara. Nafarroko euskarari buruzko ikerketa linguistikoak lexikografia, dialektologia, toponimiko, naiz soziolinguistikoa egitea izanen da deialdi honen helburua. Aurten berrikuntza gisa soziolinguistika modalitatea txertatu dute. Aintzineko deialditako irabazleak Josune Aznarez, Euskararen eleak, Las Palabras del Euskara eta Patxiku Perurena Leitzako Bordak sorreran 1557-1975 izan zen.